Kaixo beran, Kaixo, Jeni. zer zaude. Ondo, hemen betiko martxan. Zure bai, ondo? Ondo, hemen lasai. Ondo. Beñaba media, behazengo azaiteu, pelotaia, bimila meretzeko urtailaren bostea entzun debuta Tolosako Beotiba pilotalekua nolako gogatzen duzu egun hori. Bueno, unoi azkenen gorazten dut, nire biziko egun hobenetakoa bezala, azkenen txikiratik neuken amets bat beten honen hortan, debutatzea zala, azkenen pelotan ibiltzen gehan, pelotari guzti ikuste eta ametsa geukula, profesionaletan debutatzea, eta bueno, nik lortu non, ibilbide txiki izan da, baina lortu non, eta egun hori rekordatzea, nire biziko egun hobenetakoa bezala. Nola iritsi zenei pilota mundua? Galdera oso ona, ez da egit, porque nire guraso eta pelota, segitzen zuen, baina ez zien nola pelota zale amorratu, baina bai neukela osaba bat pelotan ibiltzen zana, eta lehen guzuare pelotan ibiltzen zana. Eta ez dakit txikitan behaiei ikusita edo behaiei behidauta beste zen hori sartu ziteiten, baina nire auketen nahi rekuerdon, egun baten pelota parti bat ikusi nola telebistan, eta hortik aurra beti pelota poltsiko nahi nola euki. Geroga zure familiak ere jarraituko zizu nahi ez eta lehenekikoa pilota zaleak ez izan ez. Bai, azkenen familia aldetik kriston apoio eukiet, gurasok hori, guain pilota zala amorratu die, telebistan partidu bat baldin badau partidu guzti ikusten ditue, eta familia aldetik kriston apoio eukiet. Beñatek zer eukitzen du kontutan behin frontoila ateratzeko jokatzeko. Kontu neuki behar da, egozein aurkari eukita ere beti errespetu euki behar zaiola, egozein partidu errespetukin planteu behar dela, 22 iritsi hartetala partidu bat bukatzen, eta azkenen gu frontoia ilusio guztiken atetzen gara, guztaiz egun gauza bat itxen nahi gehalako, eta hori, ilusio eta errespetu horrekin ateatzen bagea, gauza kondatako di. Tokatuko zitzaizu partidu zaiak, erresak, nola kude hartzen du, bertezarezu gaztea zelako esperientzia badaukazu baina aixiega garaia eta nolako kude hartzen du alako gazte batek ururitasun eta egoera hori. Uste eta azkenen txikitatik garela ohituta, beti konpetitzen nahi galako, eta beti eukitzen ditugulako edo partidu zailagok esan nahi dut mentalki, azkenen txapelketa askotan profesional eta iritsi baino leheno final eta iristen geha, partidu oso garrantzitsu baten ditugu semifinal asko, eta orduan nik uste eutxuta txikitatiko itzen gehala, olako partidu planteatzea. Alare ez da zailo guen dio, azkenen final batek beti bere esitasun hori dauke, beti nervio horiek ukitzen ditu. Baina, azkenen buruz oso fuerte izan behar dela pentsatzen dut, eta azkenen lehen esan detena gustoko gauza egiten nahi eta orduan horrek dena erresten du. Gauza bada ururitasuna, ururi egotea, baina zure kasuak beldurak egonia. Beldurrenik esango non ez. Azkenen, igual profesional mailan beste tentsio puntu hori eukitzen non, azkenen partidu bakoitza esamin bat bezala hartzen dezulako, porque kontrato iraupen oso gutxi dauke, orduan beti nahi dezu ondeon demostratzeko, uendin maila hortan segi daikezula. Orduan alde horretatik presio puntu gehiago badau, baina, beldurre uste ez dutela inoiz euki frontoia saltzakon, eta beldurre eukitzen baldin seinale txarra izango da. Enpresarekiko kompromesu hori dakazue pixka demostratzea ondo jokatzen ari zeatela ez. Azkenen enpresa bada, eta behaiek azkenen resultatu ikusten ditue, eta resultatu horien arabera, dezizio batzuk hartzen die,
Horregatik, gure helburu ezan, alik eta momentu hobenen ateratzen frontoi horretan. Komentatu ditugu ururitasuna, tentsio puntuak, esan jazu beldurra ez da danok, baina zeunago egongo ziala eta asko momentu oso onak eta bereziak ez. Ludi, momentu oso onak egon dira, esan dizut, debuta nire bizitako momentu berentakoa da, azkenen aurtengo Balejako txapelketare momentu ikaragarri izan da, azkenen hainbeste hilabete segidan maila horretan egotea eta azkenen, profesional mailan final bat iristea ikaragarri izan zen, pena galdu ingenula, baina momentu oso ona dauzket burun eta pelotak momentu oso onak eman dizkit. Zer da frontoi bat zuretzat? Frontoi banetza, bigarren etxe bat bezala, ez? Azkenen txikitatik, esan dizutena, beti pelota potxikon, frontoia etxetik 200 metroa dauket, 6 iristen naiz frontoia, eta azkenen ordu asko sartu ditut frontoien, eta esan dizutena, bigarren etxe bat bezala. Eta pilota, zer da pilota zuretzat? Pelota, material bezala, nire laun bat bezala konsideratuko dute, eta azkenen pelotak gauza asko eman dizkit, esan dizutena, laun asko, momentu on eta txar asko, baina azkenen gaten naizena, laun asko inditutela, pelotan indituten relazio oso ondi dauzket, Iraizu Bizarreta adibidez, eta horrekin gaten naiz. Pelota esan dezakegu kirol familikoa dela, ez da beste kirol batzuk bezala non. Igual apostuak egon daitezuke baina familia dagoen eta nola abitu beharko luke publikoak pelota. Zan entzun bezala, azkenen pelota pixkat da familiarra, azkenen ustez ez daula beste kirolik, aurkarik eta zu bestuario berdinetan aldatzen zeana, partidu dukatu eta nahiz eta galdu dira aurkarik inoten zeana. Eta azkenen publiko nik uste konportamentu gona daukela pelotan, ez? Zaila da, azkenen kirolak beste gauza batzu transmititzen ditulako, jendea sutsu jartzen dalako, baina azkenen uste pelotako publikok beti konportamentu oso neukidola eta parte horretatik edo larazik. Hori esan behar duzun gu kantxan ikusten deuna leia esoirik da, baina gero aldageletan, kalean, guztiok laguna zehate, ondo eramaten dezu zehate eta. Azkenen esan dezuna, kantxa barrun lagunek ez geha, azkenen lehia daulako eta beti beste irabazi nahi diozulako, eta uste kirolen hori beharrezkoa dela, beste irabazi nahi hori. Baina gero kantxatik atea eta lagunek bihurtzen geha, kriston harreman daukeu, azkenen betitio ezautzen gehan pertsona geha, eta hori da politia, esan dizutena. Nahiz eta irabazi edo galdu, azkenen aurkarekin aldatzen zela bestuariotan, beharrekin hitz egiten dezula, eta frontoitik kanpoa oso ondo relazio hona daukezula aurkarekin. Baina, zer bururakazu pelota munduan pertsonalki esan nahi dut. Helburue betikoa, oain arte indetena, pelotaz disfrutatzen segi, pelotan ibiltzen naiz pelota guztatzen daitelako, eta uste txispa hori juten dane, bukauko dela, baina hori, esan dizutena, pelotaz disfrutatzen segi nahi dut, txikitatik indeten gauza bada, eta nire bizin leku handi eukidona, eta horretan segi nahi dut. Aluk eta peluzez, motzean edo jarraitu nahiko zenuke pilotan, ez? Pelotan jarraitu nahi dut, ez dakit zen limitek arte, ez dakit zen urte arte, baina ez dut inoiz pentsatu hori, baina hori, pelotan segi nahi dut, esan dizuten bezala, txikitatik indeten gauza dalako, eta txikitatik oso gustora indeten gauza dalako. Pelota zapagote zenbait ikasita dakazu.
Ba, bueno, magisteritzako karrera bukatzeko lan bat falta zait, TFG-a, gradu mailarako lana deitzen dana. Eta, bueno, hori bukatzen duten, eta ja, bueno, magisteritzako karrera bukatzen duten. Zergatik erabaki zenuen magisteritza ikastea? Bueno, bi arrazoi izango nituen, azkenen txikitatik esan deten gauza hori izan da, azkenen gorputz hezkuntzako irakasle oso gustoa izango nintzela, betito gustatu zaitelako gorputz hezkuntzako irakasle izatea, edo azkenen gorputz hezkuntzako ikituten irakaslek nigan eukitako trratue oso ona izan dalako, igual bai bezala izan egetelako. Eta bueno, azkenen familia oso ondiegea, ume txiki askon arten ezitakoa naiz, eta azkenen behaiekin ondo moldatzen naiz, eta gustatzen zaiten lan badalako. Txikitatik sentitu duzu hori. Txikitatik izan etena, gorputz hezkuntzako irakasleekin beti relazio oso nahi ditut, kirol asko guztietelako, eta bueno, ez dakit behiek hori transmititu diaten, edo ez dakit, baina txikitatik gorputz hezkuntzako irakasle izatea gustatuko zitezen da esaten. Galdera hemen gauzak nahastu egiten ditugu sentitzen dut. Jendeak separatu egiten ditu guk nahastu, eta nik galdetu nahi dizut, ze lotura egingo zenuken pilota eta magisteritzaren artean. Asmatu behar duzu, asmatu lasai. Magisteritza eta pelotan artean, lotura, ez da, azkenen nik lotura oso handi ikusten dut, azkenen pelotan denok hasten gara txikitatik eta monitore batekin, eta monitore horrek irakasle lana egiten do pelota eskola baten, eta harreman hori ez du dala esango nuke. Azkenen nire tokatu zait, gaztegoi pelotako klasek ematea, eta azkenen kontaktu hori eukitza magisteritzakin oso lotuta dago, edade berdintxuko jendekin egiten dezulako. Baina zu uste zuni baino urte bat gutxiago dakazola, nik 24 ditut. Nik aurten inbar ditut 24. Bai, claro, zuzera abendukoa eta ni otsailekoa. Bai. Jabete batzuk irabazten dizun pelotan ez, baina jaiotzean irabazten dizun. Bai. Bueno, baina mila esker etortzeagatik benetan. Mila esker zuri, netaz goatzeagatik eta tartetxo netzak ukitzagatik eta ondo segi egiten. Ilusioa izatzen eta begira ezautu gara eta... Bai, hori eskerra zuri, netaz goatzeagatik, ni oso gustatu horri naiz eta seguro ikusiko gala gehiotan. Hala, bilatuko niago jendeari musuetako bat. Bai, da. Jende, agur! Agur!